Duela 2 urte sortu zen eta Bardozen kokatua den biur enpresak hondakin organikoak berrerabili eta balorizatzen ditu. Beren ekimenaren bitartez, urtero alperrik galtzen diren milaka tona hondakin organikoren transformazioaren bitartez, elikagai berriak eta erabilera anitzeko materialak sortzeko gai dira, besteak beste, larru vegetala eta edalontziak eta baita kosmetikoak ere. Arratsaldeon ikusentzuleok datozen minutuetan sakonean ezagutuko dugu biur enpresa, baina gogoratu gaur Gorka Torre euskararen aldeko militantea epaitzen ari direla epaitegi honetan, Baionan, hainbat pintaketa eta beste hainbat ekintza tarteko biharko saioan xehetu edo aletuko ditugu xehetasun guztiak. Eta gaur lehenik jaietan beren edalontzietan droga sartzeak sortzen dien kaska tarteko uztaritzeko ikasle talde batek hau ekiditeko sortu den kasu-kas deituriko estalkia ere ezagutu behar dugu hainbat jai batzorde eta herrikoetxeren interesa piztu duena. Eta bururatzeko nola ez maitaldira ere joko dugu kulturak lasaitzen eta goxatzen baditu gure barrenak, ongi etorri. Agian uda honetan herriko bestetan ikusi ahal izan dituzue, geroz eta gazte gehiagok erabiltzen dituztelako. Hain zuzen, kasu-kas deituriko estalki hauek arrakasta biltzen ari dira drogak edalontzietan sartzea saiesten dutelako. Uztaritzeko St. Josef Lizeoko ikasle batzuek kasu-kas sortu dute ikasturteko proiektuaren baitan. Ikasle honek azaldu duen bezala behin baino gehiagotan bortxaketen kasuak entzun dituzte, eta horri aurre egiteko zerbait sortu nahi zuten. Galdekatutako ikasleen erenak bestetan drogatu ditzaten beldur izan direla aitortu dute. Gehitu duenez bere senide batek erasoari aurre egin beharra izan dio, eta klasean ere bat edo bi pertsona jada drogatuak izan direla esan du. Estalki hauek silikonazkoak dira eta garbigailuan sartu daitezke berriz erabilgarriak izateko. Proiektuak iparraldeko hainbat besta batzordenen eta Baionako eta Biarritzeko herriko etxen interesa piztu du. Azaldu duenez, irailetik aurrera iparraldeko besta komite, herriko etxe eta ustatuekin harremanetan jarriko dira, kasu-kas estalki hauek saldu ahal izateko. Momentu zehun bat kasu-kas saldu dituzte eta interes handia pizten ari da gazteen artean, gehienentzat oso erabilgarria delako. Gazte honek dio normalean edalontzia eskuarekin tapatzen dutela, eta hau praktikoa iruditzen zaio. Emazte honen iritziz, kasu eman barda ziztadak izan dira eta gauza asko, hau bikaina eta ezin hobea dela uste du. Interesatua den orok, kasu-kas Instagram kontuaren bidez estalkiak eskatzen alditu. Bardozen kokatua den biur enpresa duela 2 urte sortu zen, fruitu eta zereal hondakinak balorizatzeko xedearekin eta errealitate ilun bati argia emateko nahiarekin. Frantzian, 10 milioi tona beno gehiago janari eta hondakin urtukiak direla, eta munduan da miliar bat tona, eta gastatzen dugunaekin berriz balorizatzez, aski bazateke jende guzien janazteko eta eskuatik atatzen nahi nuen zerbait egin arazo hori buruz egiteko bai alimentario ingrediente berriak, bai kosmetika ingredienteak eta ez ditugun balorizatzenekin egiten dugu ere biomaterialak. Eta hemen egiten dugu produktuen pentsatzea eta lehentzek egitea, egin diraik eta pentsatuak diraik, bai ditugu lankide handiagoak, enpresa handiagoak, eta guk erraten dugu, behar da hori egin, eta prestatzen dute guk nahi bezala volumen handientzat. Hemen egiten dugu Euskal Herrian balorizatzen duguna bakarrik, eta besteentzat pentsatzen dugu produktua hemen, eta gero beste egiten dute gure partez transformazio lana. Edalontzi eta larru vegetalak besteak beste eta aukera gama zabal bat eskaintzen duen bidea, baina lehenik. Hondakinak balorizatzeko lehen etapa da stabilizatzea, ez baduzu hori egiten, aski zale fermentazioan sartzen da, bai frutu hondakinak prentsatuak izan direnak, bai zereal hondakinak erabilik direnak bierra egiteko adibidez. Guk lehenik egiten duguna da idortzea, eta idort ondoan gero erabiltzen alda urte osoan, beraz erresago da ere balorizatzeko, eta gure produktu handiena da bai irina, zenta irin hortaz gauza hainitz egiten alda bai alimentarioan eta bai biomaterialetan.
Gure ornizalean hausiak dira bai garagardo egileak, zenta garagardo ale gastatuan, bada kalitate hainitz, proteina hainitz, fibra hainitz, baita ere jusa eta sopa egileak, batziki eta frutu ondarkinak baituzte. Eta gero baitugu proiektuak Arno egiten duenarekin, Ezpeletako bipejan ere lan egiten dugu ondarkinen barustatzeko. Eta azkenean badira ere batzuk alkohola egiten dutena, distilazioa egiten dutena, eta haien ondarkinak ere baloratzen ditugu. Jatekoari dagokionez, jadanik gurean hainbat produktu dasta ditzakegu. Zaporean nitzeko biskotxak batetik, baina baita leuntzen egiten ari diren ogi bat ere. Biurren ekimenaren berri izatean, Romanek ez baitzuen zalantzarik izan. Le concept m'a plu de suite parce que déjà la valeur nutritionnelle de la farine c'est exceptionnel. Segituan atentzioa eman ziola dio, batetik irin honek elikagai balio oso ona duelako, fibra eta proteinari dagokionez. Eta gainera, lekuko hondakinen berrerabilpenean oinarritzen delako. Voilà, qu'on réutilise quoi, voilà donc. Irin nahiko lodia da, baina portzentaia egokiekin ogian ongi txertatzen da. Eta zapore oso ona ematen dio. Donc ça apporte un peu plus de goût. Eta Baionako kupela sagardotegia ere hornitzen dutenez, jendeak bertan dastatzeko aukera du eta bezeroek normalean errepikatzen dute. Ouais, ils reviennent, ouais. Baina Roman bera bakarrik ez, Biurreko kideak ere biziki kontentu dira lorpen honekin. Nous, chez Biur, on est très fiers de cette réussite locale, donc avec le pain qu'on a développé à la 11. Batetik leuntzen lortu den ogi horrekin, baina baita etxe irindegiari esker Ipar Euskal Herrian beren irina banatzea lortzen dutelako. Eta lekuko lorpen handia dela dio. Donc on est très fiers de cette réussite locale. Datozen hilabetetan beren proiektuak garatu eta azkartzeko, Aierran kokatuko den eraikin berri batera mugituko dira. Miarritze Maitaldia dantzaren nazioarteko festivalaren ritmoan bizi da egun hauetan, helduten astelena arte taulen gainean mundu osokoa Magnaka konpainia, barda bezala hemen Bilkanota talde honekin. Maitaldiaren 34. edizio untan, Avignon, Marseilla, Metz eta Monte Carloko baletak ikusteko parada izanen da ondoko egunetan, dantzaren inguruan erakusketa bat, filmak eta gogoetak ere dantzarien osasunaz. Irailaren 16 arten gustu guziak ezagutzeko parada Miarritzen eta Ipar Euskal Herriko zonbait herritan, arratsuntan gaueko 9:00 eman dezagun Lamuv Madrilgo konpainia Beltxargen aintziraren bertsio bereziarekin. Bilkanota konpainiarekin, agur eta nahi duzuen arte.